kidea. Jonander Arzallu zen, orain Ander Arzeluz, bueno, izenak antzekoa, eta espero dut nire itzaldiaren emaitza, ba, Jonandarren antzeko izatea, ona, gutxienez. Hemen, orkestera noan apuntea, programan ikusiko duzue, etorkizunerekiz diru deialdia, diru laguntza, adi, emaitza bat egitea da. Tau, etorkizunerekiz aipatzen deunean, nolabait, burura etorri behar zaigu laborategi izena. Hau da, politika publikoetako laborategia. Hau da, aldundiak, momentu honetan, etorkizuneko erronkei erantzuna emateko egiten ari den saiakera berria. Hor, etorkizunarekiz markatzen dugu, eta hor, hain zuzen ere, hor, txertatzen da. Zan behar dago, nolabait, gure administrazioa eta gure prozedurak aztertzen ditugunean, nolabaiteko frustrazioa daukagula, eta behin baina gehiotan esaten dugu, bueno, gauzak hobetu behar ditugu, gauzak aldatu behar dira. Eta hor goizean, ba, Fernando nik ez naiz guztian hemen egon, baina Fernando Consuegrak aipatzen zituen nolabait salto kualitatiboa, lana, ilusioa. Bueno, ba, horiek izan daitezke, hain zuen ere, etorkizunarekiz ba, zehaztu nahi dituen erronkak. Etorkizunarekiz nolabait da, aldundiak, ba, prozesu eta modu berriak lantzeko eta erantzunen bateko askotan aipatzen dugu ze desafekzioa dago herritarren eta aldundiaren edo herritarren eta administrazioen artean edo ze urrun ikusten gaituzten. Beste batzutan ikusten da administrazioaren rola soilik diru laguntza emateko prozesutan. Hori guretzat benetan frustrantea da. Eta orduan horretako saiakerak egiten egia eta hain zuzen ere ba, hemen gaur egun aztertzen egian prozesu guzti hau etorkizunarekiz, elkarrekin eta azken finean eragile ezberdinen arteko lana. Kooperazioa, kolaborazioa, elkarlana, bai, gauza horiek beti aipatzen ditugu, baina gero implementatzeko momentuan horazten dira gure kezkak. Nolabait, asmatu behar ditugu bideak. Ideetan guztiok ados gaude, baina gero, egiteko modutan hor azten dira gure arazoak. Asmatzeko gure lan prozesutan, aldundiaren barruan, eta etorkizunarekiz zen barruan, hain zuzen ere, gu horretan unibertsitatearen laguntzarekin saiatzen gara bide berriak jorratzen. Askotan, gure eguneroko inertziatik ateratzeko gaitasuna eduki behar dugu. Zaila da, benetan, baina nolabait behar dugu balio erantzia eman guk egunero egiten dugu lanari. Eta asmatu behar ditugu nola gauzak bideratu. Eta horren barruan, askotan planteatzen dena da, salto bat eman behar dugu, eta salto horrek suposatzen du eskuartean daukagun kompleksutasunarekin kudeatzen jakitea. No, egia eta aitortu behar dugu, askotan, ba, ekuazioetan iten duguna da simplifikazioak. Variable edo aldagai asko daudenean ekuazio batean, bueno, simplifikatzen ditugu, kentzitu aldagai batzuk, eta orduan jokatzen dugu prozesu batekin, eta prozesu hori egin zuzen ere da askotan jerarkia markatzen dugu. Orduan, iten duguna da ez gea ez ditugu barneratzen elemento eta variable guztiak, eta orduan, saiatzen gana da batzuk baztertzen, edo, eta orduan iten duguna, ba, bueno, ba, jerarkian markatu, eta bideak, eta bakoitza ditugun prozedurak imposatu. Lehen, orko beste mailan planteatzen zen, askotan katalogo hutsa markatzen deula. Osa, bai, askotan pertsonei ematen dizkigun zerbitzuak, bueno, gure katalogoa dugu, hori eskaintzen dugu, eta lasai geratzen gara. Edo askotan, eititugu gure prozedurak martxan jarri, gure planak martxan jarri, eta gero galdetzea jutegea. Orduan, hori da, guk momentu honetan planteatzen ari ginen erronka, ba, etorkizunarik izen barruan eta elkarrekin. Horretik, nire horretik egon dian kideak planteatu dute zer egiten nahi dian, baina guk kasu honetan gure aurkezpena ezberdin izango da, etorriko gara eta planteatuko dugu nola
lan egin beharko genuke eta ze apostuak egiten dian etorkizuna eri buruz. Markatu dugu lehen oso elementu importantea da eta da guk esperimentazioa landu nahi deula. Hor planteatzen deunean, zan deun, jerarkiakitik haratago eta gesten aurkezpenean garapen agentziekin bitartez aigea lantzen nola planteatu daiteken etorkizuna eta inserziorako programetan eragile ezberdinen arteko lankidetza eta prozedurak planteatu. Orduan, jundan urtean, hiru esperientzi zehatzak martxan jarri ziren, eta emaitzak, izan ziren, bat, bueno, emaitzak deba garaian eta deba bean, beterrian doainan aldean, eta oarzo aldean. Orduan, hor, ondoriotako importantera izan zen, eragile askok ez zutela ezagutzen batak besteak zer egiten zuen. Eta orduan, lehen frustrazioa aipatu dut, eta ez zuzen ere hori izango zen, nolabait, lanean jatzen ganean, hori da, lehenengo konstatazio bat. Elkarrekin eragileak jatzen denean gaurko saio honetan bezala, zenbat aukera, zenbat oportunidade ikusten ditugu elkar lanean jartzeko, eta zenbat era berean koste de oportunidad baloratzen dugu, zenbatetan esaten dugu, zepena gauzak ez ditugula beste moduan egiten. Orduan, administrazioei dagokiguna, izango zen, bueno, bide horiek jorratzea edo gauza horiek albideratzea edo hobetzea. Orduan, lehenen konstatazio hori garapen agentziei hauetan egin duten lanean, hori izan da lehenengoa, eta gero, bigarrena eta importantea, da adostasuna sortu dela antolatu dituzten foroetan eta zen ez direla planteatzen zen, bueno, etorkizuna zer egin daiteke. Orduan, unanimea zela eta berak horrela planteatu izan digute, danok ados zeudela ez dela erakunde berri baten beharra. Osea, gaudenak, o daudenak, nahiko dira, nahiko gara, gauzak elkarrekin bultzatzeko. Eta orduan hori horrekin horrela planteatuta gu planteatzen genuen momentu honetan zan garapen agintzekin eta berak eskualde mailan dauden eragileen artean bai lanbide ziketa, bai lanbide, bai udalak, bai aldundia, bai, bueno, jar dezagun eragile gehienak hori modu adostu batean lanean. Eta hori egiteko, uste dut, hau irautza bat suposatzen du gobernantza eredu berri honek, o aldundiak bultzatzen duen eredu berria, eta da, lehen aipatu dudan bezala, nolabait kompetentzietatik eta ikuspegi administratibotik salto bat eman. Guk autokritik egin behar dugu gure buruari, eta askotan egiten ditugu, guk lan egiten dugu gure kompetentzien barruan, eta besteak beste kompetentziaren barruan, eta orduan, bueno, bakoitzak bere bideetik egiten du. Naiz eta gauzak egin, ba, Fernando Goizien esaten zuen bezala, gauzak aurre egiten dira. Baina, zergatik ez, eta aldundiak planteatzen duna, da, lidergo partekatu batean, eragile ezberdinak bakoitzak bere kompetentziarekin, eta askotan kompetentziak partekatua dira. Batek intersekzio asko dago mundu horretan. Orduan, erronka izango zen, eta horrela plantatzen egia, da hori lantzea. Bueno, hori albideratzeko, etorkizunarik izin barruan, inserziorako proiektu batzuk martxan jarri dira, baina baita ere, aurtengo deialdian, garapen agentziekin landuko da, edo proposatu zaie garapen agentzi guztiei lantzeko, gobernantza eredurako ze salto eman daiteken etorkizunari begira, eta eragile guztiak azken finean nola landu dezaketen. Hori, bueno, izango zen, modu laborrean gu planteatzen egena momentu honetan, eta pentsatzen dugu, hori legealdea aldaketa datorrela, hor garrantzizkoa dela erakundeek daukaten konpromisoa aldaketak ez ondorio txarrik izatea,
aldaketak ez ondorio irik izatea, eta ez etenik izatea. Administrazio publikotan, askotan, gobernuak aldatzen direnean, ba, prozesuak eten egiten dira. Eta alde hortatikan, pentsatzen dugu, Gipuzkoak badula momentu honetan, adostasun politiko minimo bat, nahiz eta gobernu aldaketak egon, edo partidu ezberdinetak, erakunde ezberdinetan egon, honek jarraipena izateko. Bestela, aigea beti gauzak hasi eta gero gelditzen. Eta jarraipen horrek, ba, proiektu honengan, ba, pentsatzen dugu, garrantzitsua izango dela. Mila esker.